dano joan ziren barku berien edo ez? Ordenazko barak direnekin. Zu, orduen ja, pargatu hainbeste izenekin, azpin eta zu nora joan ziren. Santanderretik, barko. Barko, eta gogoratzen duzu ze barko... Ikoz guntzien Frantziara. Eta gogoratzen duzu ze barkoren izena? El Molton. El Molton. Molton. Iketzara lintiabena, alde batera eta bestera, zizke kontiak izu, primera guminen. Eta ume asko kongo zinen? Ume handra da gizonape bai batzu, baina gero ja urten da Santanderretik eta bai Zerbera urteta ben. Bai. Da gizona idana bialdu erobera, erodanak makurtute, erodanak entzule. Eta zu norekin joan zinen? Amagaz da nire neba bigaz. Osa, lau zinen eta beste bat geratu zuen? Besti errostekue. Errostekue da, balkatu. Osa, irure joan zinen amarekin. Eta beste zenitartikoren bat Durangotik zuena edo? Edo irurek eta... Bai, iseko miren betetan dute profesala. Umeriki edo? Ez. Ume bat. Eta beste ezagunik Durangokuek? Ez, gure itxosuntzienez. Zure itxasontzienez. Eta nora llegatu zinen? Frantziara zin lekutara gogoteko zu edo? Ba, ez dakit Zampoiak edo da Marseilla. Enaz gogoratzen ondo, zeinetara. Pero barkoen ez? Desembarkoen. Desembarko egin zenun. Eta gero handik nora joan zinen, hori bai? Zein herritara? Kadusak. Kadusak da gutxu. Herri Kadusak. Garona bastan da. Garona bastan. Urri. Orduan Marseillara zinen, kongo. Ez. Kongo zineten Santanderretik Burdeosera. Ez. Burdeosen ez gendun desembarkau. Gero, bai, eroskuenan, trenatan da, Burdeos onduen onginen. Zer alegin zenuten viaje, desembarkau eta gero zer joan zineten zenuten? Trenien? Ba, lehenko bakuna hori euskuen, izan dute frantzisara. Da gero, ba, hoxe, trenetan. Goguen dego zu, bakuni sartzerakoen. Bai, klaro. Igual zure lehenago indizin, izango zan. Hoxe, bai, indizin bat, gabilun. Bai. Eta gozerik eta gogoratzen duzu edo zoi horretan? Bai. Gozie, bai, benetan gero. Dandi hueltan gehiago nio. Baina, orduen, Frantziak lagundu horren beste, ze gozie edukiteko... Bueno, gozie lehen gokotan, Zegero ginen 6 medarrera zan, bigarrena 6 medar, 6 medar lehenko, da gero bigarrena Kadusak. Da anaz, jaten ondo. Eta 6 medarren nora juzien? Ba, egon ginen barrakoi baten. Euskal Herriko beste jente askorekin. Dana, gure moduen. Zirena. Eta zuen amak eta zer zatabien edo ez dugu zu goguen? Ba, zer esan gore, zer gore. Negarren. Negarren, eta bien. Oie, ikusian, ez tekule zer. Ez haitu zer esatuzkuen, ez ezer? Eta gero bigarren herrira joan zinen jo betu izan. Bai. Orduen dalkartu ginen horre danokin, da, bai. Eta nun ego zinen, ja... Ba, asan kolonia baten moduen, baina, klaro, etxetxo bat bebaite gote, ez da? Baina hori frontoiena ikusi dune da, da horrego ginen, ba, Jose Luisen familie daun. Da nirean baiguen ikusiera Burdeosen. Da Jose Luisen arrebide bai. Da gun gelditu ginen, ba Jose Luisen nahi eraman karguaz. Txapatuetan etorten zan ama, eta gomeketan buelta. Eta zer dugu zu akorduen zuk Frantziako sasoi horretaz? Akorduen? Bai. Komunio behan nina ben, Komunio behan, bakonten guzu, apurra zenak, zer izitik? Baina komunioe... Hoxe, euken robiaz, barri izan, lanak. Eta eskolara jote zinen? Bai, eskola motozkuen. Desiebe bai, abadie, don Anastasio Mokoroa. Frantzesako bat ikasiko zenun? Ke ba? Bai, danak euskeldunek eta ez euskeldunek ginen danakan, gauzenak, eba. Orduan maizu ez egiten ziren, hemen gure,
Anderen, abadire Tolosarra zan, Eta zema denbora egin zen guztire? 3 urte. 3 urte. Gerra guztiz amaitutet bueltatu zinen. Nire aike kartzelatik urtearen nire. Zure aitebe kartzelan egozan? 3 urte.